Estanda hitza aukeratu dut. Zerbaitek estanda egin baitu egun hauetan gure herrian. Hiztegian begiratu dut, badaezpada ere, hitz egokia aukeratu ote dudan ziurtatzeko. Arruxet hartu dut, lehen adiera, leherketa bereziki bortizki eta hotz handia eginez gertatzen dena. Bigarren adieran, leherketa batena bezalako zarata handia. Estanda egin ere begiratu dut, badaezpada ere. Adiera bakarra dator, leherketa. Ados beraz, albisteak estanda egin du Euskal Herrian, hotz handia eginez egin ere, eta edatze uina mundu zabalera iritsi da. Pentsa, baita Washingtondik New Yorkera zijoan trenera ere. Leherketa kanpoan ere sumatu dugu, baina aurrena estanda barru-barruan sentitu dugu. Agiria irakurtzen hasi, behin betiko esaten duen lerrora iritsi, eta bat-batian estanda barruan. Hasieran leherketa txikia, baina edatze uinak bere bidea egin du, gorputz osora edatu da eta dardar batien utzi gaitu, baina dardar gozo batian. 10 egun joan dira, behin betiko irakurri genuenetik, baina dardara hor dugu gendik. Beraz, ez da gehiago hiperkorrekoa bezalako estandarik izango, ez da Bikeko edo Zaragozako kuarteletakoa bezalakorik, ez da Jose Mari Kortaren kotxe azpikoa bezalakorik ere. Diego Armando Estacio eta Carlos Alonso Palate aireportuko aparkalekuan kotxe barruan lotan harrapatu zituen estandaren antzekorik ere ez. Dardar batean utzi gintuzten estandaiek guztiek ere, baina ez ziren dardar gozoak, utzikara eragin ziguten. Ez dakit nori bururatu zitzaion esaldia. Bi gaztelera zentzunda irakurri nuen lehen aldiz. Ha estallado la paz. Polita da irudia, bakearen estanda, bakea lertzen. Baina ez gaude, esaldi hori esateko moduan. Jende gehiegi dago oraindik, istorio gordin honen ondorioa pairatzen. Jende gehiegi adibidez espetxeratze bidegabearen indarkeria jasaten. Estandaren uina, indartzua izan baita iritsiko zen Espainiako eta Frantziako kartzeletarare. Arnaldo Tegiren da berarekin eramandako guztien segietara. Egineko zuzendariaren eta bera bezala 1888 auzian kondenatutako guztien zigetara. Edo segiko gazteak hiltzapetuta dauzkaten zuloetara ere. Entzun dute haiek ere, baina estandak indartzua izanagatik ez ditu zigetako ateak ireki. Horregatik, esan dezagun oraingoz, bakerako itxaropenak egin du estanda. Lertuko da bakea ere.